Txorien etarrak, ongi etorri gurera. Hemen gaude, Patrizia Biteli eta Zigor Iturrieta, zuentzako beste astebete kosinatzen hasteko prest. Eta gaur, estia, astelen veganoa gaur, astelen gozoak ekartzen. Bai, baina era berean veganoa, barazki jalean nirea bada, Nik horra begira bai egin nuen nire gaurko errezeta. Eta zurea ikusita ere, barazki jalentzako bada, Patri. Ez da veganoa, nirea ez da, ze euneko eun, ze nik esne gaina erabiliko dut, baina beste guztia erabiliko duena vegano da. Orduan, esne gaina aldatuta eta aukera egongo zen errezeta egiteko, nahi izan ezkero, gaztaina krema normal batekin, bada. Eta gozoa. Oso. Hala ere, ni pixka disgustoran dago, azarrena. Ze ba? Ze nik Julenen liburu azokan erosin behar izan dut, eta enteratuna zure oparitu inotzula. Gainera dedikauta. Ja. Eta zuri ez? Niri ez. Dedikau inoz da. Ordain juta, junaz, oen bera gana. Julentxon liburua azokan egon da, baina orain liburu tegietan ere padaukezue. Publizitatea esan diteko. Horregatik ere utziko zu doainik. Ez da gint, bueltatzen badi dirua, aukeran. Nik gaur tutuak ingo ditut. Gaztaina kremaz betetako tutuak ingo ditut, tutu frigituak. Beste behinero txorien enin dauzkadanak, hemen dauzkat metalesko beti izaten da, nire inoiz eman diaten opari honena, ez? Juantxu Larruzea nire lehen maizu handiak oparitu zizkian tutu hauek, bere etxean ikasi nituen etxean tutu frigitu hauek, eta hauek erabiltzen zituzten, eta hauetako, dozena bat hamar oparitu zizkian niri, eta bereik jarraitzen dut oraindik noizean behin lagunek eskatzen dizkiatea hau egiteko, eta Juantxu izan zen, Espainiako selekzioko, txirrindularitza selekzioko sukaldaria, eta Miguel Indurain, eta Abraham Nolano, eta Periko Delgadok, eta horrelakoak metaleskoak ez, gero gainean ingo duguna. Dozenaka jaten zituzten, dozenaka. Eta, kontatuko izun nola ingo ditugun tutu hauek, eta hoien betegarri izango den gaztaina krema ere bai. Listo. Lehengo laranja azala oliotan frigituko dugu eta osten utziko du. Jarraian, oli hori esnearekin eta irinarekin nahasi eta ore bat lortuko du. Luzatu ore hori tubo horietan bildu eta frigitu ingo du. Gero, gaztainak egosiko ditugu uretan kanelarekin eta azukrearekin, eta behin biguna daudenean, birrinduko ditugu ur horrekin, eta gero, hotza daudenean, esne gaina arrotuko dugu, nahasiko dugu, eta hori izango da betegarri moduan erabiliko duen krema. Honen lagungarri moduan, jungo da txokolate zuria urarekin urtuta, eta txokolate beltza urtuta. Gainetik apaindu, olako azukre hautz pixka bat gainetik, eta listo, badaude. Orduan, lan pixkat, badauka, eta asko aurreratu dut, hauek ikusten da, desizosten ari dira. Hauek, zuritzea, gaztainak, lana, orduan, hauek zurituta saltzen dituzte lan izoztuta, eta urte guztian zehar daude, eta nik egin oskailuan izaten ditut, Sekula ikusi. Izoztuak saltzen dira, eta baita lehorrak. Ekarri behar dut, errazeta bat, oier horregin nire fisioa komendatu ziana, pote de castañas. Hau Asturiasen egiten da, eta da, eltzekari bat, eta erabiltzen dituzte castaña lehorrak. Eta castaña lehorrak lehengo beratu egin behar dituzte. Patatakin da holan? Patatakin egiten dana, eta lehen gare batean fabeekin, babarrunek egiten zuten berdina babarrunak, eta ero castaña botatzen zizketen, eta castaña lehorrak egiten dituzte, eta egiten dituzte, beratu lehengo, gu babarrunak eta egiten ditugu moduan, beratzen jarri behar die egun batetik bestera, eta gero eltzekari bada. Eramaten da odolostea, txorixoa, urdaia, patatak eta gaztaina horiek. Eta oier horrekik, hemen txorienen bi aldiz izan dugu, gure fisio zoragarria eta Alberto konpondu zuenak, errezeta hori pasatu ziren, bere lagun baten audioa pasatuko izut, fenetan interesgarria dira, lagun baten amak, Asturiarrak emandako errezeta, eta esan zian oierre, Zigor, hori txorienen egin behar dozu, oso ona. Laren jazala, hemen oliba olioa, 100 gramo eta esnea 100 gramo. 180. Irina eta hemen ingo duna da, oliba olio honi zapore eman. 0,4 hartu du, suabea. Eta horri, irekin aldi bat, eta horrek hartuko du laranjaren zapore guztia, eta ero jungo naiz, gaztainak urarekin, kanelarekin eta azukrearekin egosten. Oso ondo, hemen, kanela zapori hartuko du, usaina badauko hemen txorieneko platoan, zeia laranja holan zuritzen dozunean, segitxuen etortzen da horren aroma. Nik banaukan goguaia gaztaina jateko, herriak, esan otzun udazken partien, abendura arte itxoin dugu, eta azkenean gabizko sinatzen, Euskal Herrixan, han
garrantzitsu izan den elikagai hau, ez? Urtietan izan zen gozia eta asetzeko eta nekuak energiaz pasatzeko elikagai bat euskaldunontzat, azkenean hartua biharrian jendeak asko erabiltzen zauen gaztainak, gaztainerriek. Orduan, bueno, basak isen zeo, zez? Bai, gaztaina eta patatak eta hartua Ameriketatik herri arte, ogia eta dana egiten zen hauekin, lehortu irina egin eta ogia eta egiten zen da. Gero egia pena da. Galdu pila bat, bazoden bizkotxoak, honek arena jatetxeak, julen batek egiten du beti gaztainari sasoia danean bere tokia egiten dio, eta beti dauka errezetan bat gaztainan inguruan, da pixkat esaten duena, ez? Gure sustraietara bueltatzea eta behar duen tokia gure gastronomian ematea, ez? Azkenean, omenaldi bat eitxia, ondo dauz, tradizionalak beti izan die gure kulturan, familia xartien da jateko, basauen abestixa, ator mutiletxera, gaztaina ximelak, jatera. Dakit oso, baina nirea hotza, ez dute, gure ikusen zuerak, Patrizia, ez dute zetan sufritu behar niri entzuten. Utzi ez hor, pentsatzen zego zuegon aldan hau. Bueno, baina bestitxa bada politxa da, entzuten dozunean, hortan, horri nire gugorriaren berzioin aldizut, Abestu? Bada, bai. Nik ez dakit negu gorrien abestitxa. Bueno, berzio da gate berria, baina ator-atorrena. Bai, ator mutiletxera, gaztaina da ximelak, jatera, eta erreak badaude, ximela baino, hobeak. Oso ondo. Eta bueno, horrek buruz, bakixe asko, bakizonon? Nun? Eibarren itxendan, gababaltzan osteko bigarren astelenean, hau da, aurrekuan jauz izan azaroak 10-an, bertan itxenda gaztainer eguna. Eta orduan, elkatzen da, herrixa, eta egun hortan, bereziki, da tradizionala gaztainer jatia. Pentsatzen dut, udazken parte da nian, eta neguan egingo dauela bebai, baina hor tokaten da, eta orduan menua eta itxendie, imaginatzen dut gaztetxietan ez, elkartietan eta jatetxietan eta menua itxaten da, berakatz sopa edo barraskiluak saltzan. Eta gero gaztaina? Eta gero gaztainerriak, postio moduan. Nire lehengo bikotearen familian, horren mutilon, oitxura zeukaten urtean 2 aldizero gaztaina jana. Eta zen gaztaina besterik ez. Danbolina kanpoan jartzen genuen, gaztainak eta zagardua. Eta nik gaztainak dozenatxo bat ero, gustatzen zai. Baina dana gaztaina janda, gaztaina besterik ez. Merixen da moruen, edo bazkaldu baino lehen. Batzuk, ez, dozen erdi bat, erolako bat hartzen dituzu, eta bai. Baina, zer dago gaur? Gaztainak. Eta gero, gaztainak. Eta postre, gaztainak. Eta hori bultzatzeko zahardua. Eta, bueno, egia da, beraiek, itxoten egoten ziren, da, gile batzan giroa, danbolinakin erretzen, da, etxekuak batuta, eta, baina, bueno, nek noizean mineruzte jut, eta... Bueno, tradizioak bai, moldatu lehike da, hori inzeike, hori, merixen datzeko, da listo. Baina, bueno, gure arbasuak etzien tuntunak, ze honek dauka antioxidatzaile pila bat, eta bai, hori negua igarotzeko, energia pila, karbohidratuetan aberatsa da. Beraz, ondo aprobetxuta. Eta zu bakizu Basaja honek handik ikasi genduela gaztainakin lotuta dagoen zerbait? Zer? Zerra. Zerra? Zerra. Egurra mosteko zerra. Bai. Hori, Basaja honek erakutsi ziguten. Ez, pertsonaik izaki erakutsi ziguten. Bai. Ostoaren, gaztainaren ostoak azkenean badauka, ez, zerraren hortzan itxura, ez? Eta, bueno, horri puima bat zegoen guri umetan da kontatzen zigutena, eta hortik atera zutela, gaztainen zuaitzaren ostoak handik, eta zerra hortik asmatu zela, eta hortik aurrera, gero ja, bueno, erraxago moztuko genitula, lehen eukabilka daka, ero aizkorakin moztuko zituzten, da aizkorakin, bueno, Euskal Herrian jente trebea badago, baina zerra batekin, edonok, aizkorakin botatzeko trebea izan basa. Zerrarekin, pixka fisiko eman, botako zu, bat alde batean beste horre zerra handi horietako batzuekin, baina aizkorarekin, espadakizu aizkorari ondo ematen, eman egongo zara, eta, bueno, bai, botako uzalako baten, ja, zuaitza bera botako da aspertuta. Hori da. Segundua, Patri, olioa, hemen pixka depeltzen utzi dugu, gehi ematez erretzeko gu, eta larainek usizu, geratzen da ximelduta, eta ja, zaporea eman dio, ez? Orduan, hemen larain jazala, erabili aldo zuen limoi jazala, baina normalen bi hauek erabiltzen dira.
Bestaldetik, hemen dakau kanela, azukrea eta ura, eta hemen gaztainak egosten. 10-15 bat minutuan egosita egoten dira, bigunduta egoten dira, ura pixka bat kenduko diogu, eta ero birrin dengo ditu, olako krema fin bat lortu arte. Eta hemen joango naiz nazten, neurri berdina olioarena esnetan, eta irina, 185, eta hau, pixka goiararekin hasiko dut aurrena, goiara bat egarri da zu, mesez? Bai, handixea, txikia. Handia, mesez. Eta gero, izango da, boixe, ore olako likatzu bate ateratzen zaigu, eta ez da behar honi ezaio gero irine bota behar ez ezer, errez luzatzen da, eta oso koipetsua da dan ore balortuko du hemen, Baina ez zara eskatzu itxasten da... Ez, hau ez da itxasten, hau ikusiko zu, oin gero utziko izute ikutzen, Oso, no? Hau, bitxo, utziko izkizu tutuak egun ematen nebez guarraz eta hau sare sozialetan, padre. Bale, eskerrik asko. Ba, ingo itxut beteta, gaztaina kremakin esan dozu nien, nik normalean gaztaina herriak eta atzeitxut, betzetatu detxien eta mundu osoa jakingo dauela, baina gaztainak gordiniko lan jaso berri ezin die hartu, behintzat itxoen biozue aste bat, eta gero izango da, gero nahi dozu moduan jan, egositxa, erreta, saltzian, kreman, batzuk itxen daue erre da txokolatia esbildu da holan bonboiera da bai jan, ba, bueno, modu bai desberdinak dauz. Zuk zen jate dituzuk erreta, ez? Guriaren erreta bai. Nik egiera komodoena egosita jatia da. Egosita errexarrez da bigun, baina erreta beste puntu bat dauka. Erreza, goxuak eta... Bitu, hau? Ikustu oso. Ez da, kutu? Da, koipetsua. Bai. Koipetsua da. Eta honekin pixkat landu, ez da gehiagi landu behar, Eta utzi, hombre, uste mauze pixkat pausatzen. Eta larainen usaina, pila bat. Eta ez dio, eta hau gaina, seguru, larrua saldan dago honi izango. Behemen hartuko ditugu, horrela, bolatxo batzu, eta hau oso erreza da. Ez da, bota behar, ezer, ez irinik, ez ezer, nik egiten duana. Holako luzenga bat hartu, hemen gure tutuak. Hau saltzen dituzte antzekoak, kukurutxo formarekin gozogintzarako. Bai, egisa da holan triangelu antzerakoak. Bai, eta hoiekin ere balio du, Baina hemen hartzen da holan, luzatzen da, errez. Ez da holan olako ferreteixa batera joen, lako tubotxo bat ezgatu da holan zatitan, ez? Mostie, ez dauka misteria hundiri, bez? Hau holako... Tuberixan bat holan. Bai, erdoilgaitzadan zerbait holako bat hartu, eta oin, hartzen duzu, neurri hartu behar da, hau lodia hemen, aldan, eta finen, hobe, gero eta fina hau luzatu, hobeto. Kalkulatuko dugu, gutxi gora era, ondo, hau da neurria, bestela nik hartzen diot, eta hemen pixka lodia badagoela, hau, kanpora. Baztertu. Gero, zulotxoak eta badaude, holan, egia esan oso errez konpontzen da. Eta oin, hemen jungo naiz. Jarri hemen, labanarekin hasieran lagundu inbar da, buelta eta erdi, tak, moztu, eta gero, hemen, labanarekin nola, txak, itxatzitzak erateko, gero... Bakarrik geruza bat. Geruza bat. Aldan eta finen lortu behar da. Pentsaten inbizinula horrek kanoliak, ezagutza itxuzu? Ez. Dio horako biribilki bat edo tutu batzu, baina doiesenak nik pentsatut igual finagoa izango dela. Bai. Eta gero soiez, honekin kiribiltzen, bero hortan tik, eta galditzen die... Eta, baina, lodia. Holan, oi, eta galditzen die holan, marratxoka. Baina finauak, orduan hartu eta... Ez, hau, imaginau mozten dozula hemendik erditik. Bai. Eta hau itzen dozu, holan. Bai, hori egiten da, hori kukurutxoekin moduan. Hori kukurutxoekin moduan. Kukurutxoekin, nik aurre egiten nahi naizen sistema hau ezin dain. Egin behar dira, horrela finak, hemendik hiru atarako genituzke, eta horrela kiribiltzen pixkanak agorantza. Hau horrela, errexago, eta ero ni, hola, juten nahi zemen usten. Orduan, hori danakin atarako jatzu, egun bat. Egun ez, baina biru dozenaia hemendik ateratzen dira, bai. Eta oliba, txorrota hon bat, hau, bai dala baita, gugiten genituen hauek, fregitzen genituen freidora. Era bat olibarekin estalita, izaten genuen hotzara horkua, freidorakoa, hemen kanpuan, han juten ginen jartzen gainean, pla, eta ero barrura sartzen. Suabe jarri, Zeian jarri dutzen. Gutxi hau. Zein goitu dana da, denak horrela atarako ditut, jarriko ditut, eta ja, dauzkadanean denetan zabalik, jungo naiz frigitzen. Oso, no? Txarren abako zertan gero, tutuak hartzen dut kriston temperatura. Ja, eta gero hori... Eta gero, inbarda, itxauren inbarda pixka bat, eta trapuak inebatu, bultza holan, eta oso errez askatzen dira. Baina ikusiko duzu,
Geratu gurekin. Hori da, geratu gurekin, kontu korantari, kontu euskal zer kontatu, eta ni bien bitartean ikusten zuen. Hemen jongo naiz tutuak egiten. Eta kanelia erabili dozu, ez da? Zein, kanolia? Kanelia. Bai, kanelia, bai, hemen dago jo. Ez que usaina, pila daula araña, eta kaneliana, kanela dator, Euskal Herritxik gaztainak, kanelia Sri Lankatik. Eta han omen dau, holan, zuaitz bat, eta gure udazkenak izaten die, bebai, eseak eta euritxuak. Eta Sri Lankan bebai, badau, eta olako temperatura dauenean, horko zuaitzetan, zuaitzen enborrian, azten die horrek enborrak olako marratxuak itxen, lehortzen, da ataratzen. Osa, kanelan zuaitzetik, ez? Hori da, kanelan zuaitzekin, da azkenian enbor bada. Bai. Eta enbor horrek, hori joeten da, lehortzen da... Azala da, enbor zuaitzaren azala, ez? Hori da, makiltxuak ataratzen, eta gero beruakin kiribildu itxen die, guk ezagutza ditugun bezala. Baina berez hori da, zuaitzen azala, hori da, enborra zu. Kanela zuaitzan, enborra, adarratatik bebai ataratzen da, azkenian... Bere azala. Bai, bere azala. Hori da. Eta esaten zaren, lehengunean ginen berba, azkenean jogurra bebai, erabiltzen zala kosmetikan pila bat. Bai. Ez? Eta kanelia bebai. Julio Cesarrek esaten zaren beti Kleopatras maite mindu zala. Usaiagatik? Zeberak zeuken kanela usaina, beti ian eramaten zauen, ez dakit hilia garbitxuko zaben olako, ez dakit infusio batekin, kanela infusio batekin, edo olako... aroman batekin, baina bai horren usaina zeukan. Bueno, eta gaur egun oraindik erabiltzen da, ez? Kanola, ez dakit dauden, egongo dira, baina koloniak eroalan badaude kanela usaiakin. Bai, ni janak eta ezagutze ditut, kanelanak ezen, bezazke kanelak badauka, gainera, erlazionatzen dugu kanela bapatian, bai? Ez, gozo gintzakin. Bai. Kanela usaintzen dozunean, ez tozu usaintzen doan kosmetikako gauza bat, bai, niakin igual baukatzu, ez dakit bi aldietara zoiaz, ez? Baina kanelakin da, arroz esnia. Bai, guretzako bai. Flana, flana arrautzez nia, natila. Bai. Torradak, krema katalana. Kanpotik ero hautzean, gainetik eta erabiltzen dana. Baina egia da nik, pixkat, gozogintza arabiarra, gozogintza sukaldaritza arabiarra eta holan pixkat, gustatzen hasi zitzaidan, da liburuetan da behiratzen, da hori, han ikusten zen duen, oiaskuari, bigarren platerei da, kanela zenbat erabiltzen zen, eta, bueno, gehiago, lehen Albertorekin hitzein dugu hemen, nola da? Aipatu momentu baten, gero beltzardan inguruan itzein bar duzu, eta gu benaski inguruan beltzarda bat ezagutu genuen, eta han egon ginen jatetxe batean, eta beraien plater nagusietako bat, ero ezagunetako bat ziren, behi txalmasaiak. Osea, behi masaiak, ero behianak ez, txalanak ez. Eta behiarenak, eke zituzten, bere trukua ardoakin eke zituzten, eta kanelarekin. Uste dut, hemen jarri dozte olako karteltxo bat, uste dut, nahi daudela esan, opium, Dolce Vita, hori da olako kolonia bat neskana, eta kanelan oinarrituta da usaina hori. Eskarrik asko. Bueno, banik opium hori baino aukera nahi ditut, han Txojistan eros deitzen zan jatetxea, hango begon, bai, begon txalmasaiak kanela saltzarek egiten zuten ardoza, baina bere trukoa zen kanela darra botatzen ziren. Ez kanela, niri gustatzen gatazko pulez porka, hau da, txarrixan aragisa holan desegin ja mexikarrek eta ataratzen daue, estatu batuetan beba itxen da hamburguesatan eta horren zaporiak kanela botatzotzi, baina apurtxo bat orduan. Jaten dozunean, ez dut ama, zeren zaporia rapatzeotzat, baina ez dozu bapatian asmatzen, eta zer dauka oso gutxi, nik pentsatzen hori dela kanelan kontua. Eta marraketxen pasau jaten, pero hau nahuela hau pastela moruna, dala oiasko empanada hau eitzen dana. Eta pastela deitzen da, ez da pastel bat, Ez, pastela moruna deitzen da holan izena duka. Eta gainetik botatzotzi azukrea hautsan eta kanela. Eta hori da, bazkarik gazi bat, oza, lehengo plater moruan jaten dana. Eta horrek itxeoztan ere apur bat atzera. Niri kanela gustatzen jat gazixetan, baina ikututxo bat. Ikutu bat. Asko danian be, gozo aldera jueten jat. Holan, hau zapaia. Oitura kontua, Patri, beti esaten, oitura kontua. Guri hori iruditzen zaigulako, beti identifikatu du, erabili izan dugulako, gozo gintzan, eta horrekin gustatzen zaigulako. Eta bestetara, bagian ikutu batekin nahikoa izango zen. Eta, bere onurak aipatziarren, bada antiinflamatorioa, arnasteko eta bebai ona da, birikixetarako, eta horan digestiorako izaten da oso ona dela. Eta nik enagixena da, ez dela gomendatzen aurdun basauz.
Ez? Abitu, nik hori nuen. Nik hori bestenak isen, arrautzak, bordai aspikoa da hori, banek isen, baina bai, sabeleko umia alda kaltetu. Eta gibeleko arazoak eusaten baitxizu, bai, ez dala gomendatzen. Gure lau umeekin ez digute, esan inoiz olako hori. Bai, betikoa, aragia gutxi inda ez, ero izoztu... Arraina horrek gazta bai pasterizatuta. Bai, olako gauzak eta bai, segia da batzutan, ostra, aurdun dauen emakumea ematen du, gaixori da, hola, la ostra dana, debekua. Estremo guztiak txarra dia. Eta, baina kanelarekin enuen, sekula, guri bintzat ez digute, esan, egia da, nire bikotearekin, kanela ez du, ez aio gustatzen. Ez, gozo gintza ez da oso gozo salia. Gehiago da, gazi salia, eta urdai azpikoa... Ez que zu xalau bat zara. Ez dakin izalau bat nahi, baina bera bai. Berai, honi nire bikotiai, hola, behin baino baietan esan du. Zerbait berezia honai badiotein, holako tripaki batzuk egin behar izkiot, bonboiak eta hartzen ditu baita, baina ez da bere gogokoena. San Valentinean da, bonboi kutsa batekin baino, olako tripaki taper batekin, ez? Ez, labian buru bat arkumean erretzen badao, etortzen da, eta bezarka bat ematen dituzu. Zer eskatu behar diezula zana, hola, ja, esate, zerbait nahiko du honek, arkume baten burua lortu, eta hemen erretzen jartzeko. Bueno, ondo dau. Bai, ondo da. Txoine zigor, lehenko esateko jendeai, hori guk aurdunaldisa eta labuz esaten dugun gauzak, besta ez kontuan hartu egun, eta azkenean zuen ginekologora joen, eta eurek emongotzue gomendioa ona eta biardana mediku batena. Azkenean hemen kontu kontari gabiz, eta... Profesional baten eskuetan jarri beti olako gauzak, ze beti entzuten dudan irakure, eta hori, beto, internetak, bai, zezema jente, ez da, eta zaite hemen grano bat, internetan sartzen da, eta ja, bueno, da, ez dakizzer, ez da, beti, egia da hortik ataratzen duguna, beti izaten da txarrena. Emaitzak ez izaten oso positiboa. Ez, inoz ez, eta gaina beti geratzen gara txar guztiarekin, eta hori, nik kuadrian bin, baina horiotan, ez? Gure umeekin, da umea alti, atea zaio, ez da gizzer, horako zerbait gorria, eta ja, sartzen dian dana mugikorrakin, baina hau izan ditu, ez da gizzer da. Bai, bihurra, baina, ez dakit, horako gauzekin kontu pixatukin, behar da, ez? Zebeti txarrena atatzen dute. Bueno, gure gaztainak, puntua falta zai, Laizter, egozita gongo dira, eta gero izango da, hortik, uraren erdiak enduko diot, eta kanela noski. Eta ingo dituguna da, birrindu, eta gero hori, hau azkenean izango da, holako mus antzeko bat ingo dugu. Ez negaina erdi arrotu ingo dugu, eta behin purea hori, hemen lortutako purea hotza dagoenean, nazuko diego pixkanaka, nahi izan ezkero, mus hori geratzea denbora luzean aizearekin da, gelatina gehituko genioke, hemen pureari beroan, eta erorrek gorputza emango lioke, baina guk momentua jan behar ditugunez, hauek ez duten ez iraungo ezer, arazo gabe, gelatina gabe. Lantaldekoak, segun egun batzuetan gozetu hau gutxio etortzen dira, baina gaur nik uste dut hauei kasu ingo dietela. Bueno, haber nola dagoen, olioa, sartuko du bat. Oraindik, hasi da, burbuiak atatzen pixkanaka, indar pixkat. Ze hau, egia esan, azkar frigitu behar da, kolore hartzen digute, gero hemen dagoeneko olako plater bat, eta nik buelta emateko bizarrezka biltzitut, eta plak, eta gero atera bebai, kontuz olioarekin, kendu, eta listo. Oso ondo. Azken aldixan, asko indogu berba zigor, hori, jende gaztia, bizita, tutuak ez duten nahi gaur beru da, eta? Hori, jende gaztia, tabernak, belaunaldiz eran aldatzen dien gauzak, eta askotan, errua botatzen dugu kakotxen artean, belaunaldi gaztiei, zezaten dugu ez dauela, errelebo falta dauela, ez? Taberna artien dauela. Eta askotan esaten dugu, hori, gaztiena dela errua, baina, askotan errua ez da eurak ez dauela gura taberna horrek zabaltzea, baizik eta presixuan dago gauzia. Ze, alokairuek eta leku zentrikotan geroz eta garestixo bak die, azkenean bakarrik aldituzte katiek eta ordainuz, usoiez gaur egun. Donostira, Gasteizera, Iruñara, Bilbora edo zein hiriburu euskaldunera, eta ikuste duzu, ixadana die katiak, azkenean die bakarrak aldauena presixo horrek ordainu. Alokairuak edo oso garesti edo egia da. Hori, Gasteizen pasau zen, basaben taberna bat, bode taberna, eta egon zen jabe, lehenko jabiakin, lokalan jabiakin, ondukan bardina dela, 4 hamarkadatan.
Eta esan, betiko taberna bat, kafesnia, pintxo batzuk, ez itxun itxen olan baskari handixa be, baina taberna bat, betiko taberna. Betikoa, bai. Eta berak itxin zauen, eta salgai jarri zauen. Baina 3 urtetan edo 4 urtetan egonda, utzik. Ezin saldu. Ezin saldu, azkenean pila bat eskatzen zen da, alokairuen bebai asko eskatzen dela. Eta azkenean, bi gazteiztar gazte dauz, Koldobika galan, 30 urte. Asier Moreira, 29 urte. Eta horrekin da bera, berakin berbain da, bitxu, jarriko eskuzu presio on baten animatzeko. Bai, ero, hasieran alokairu bat hori askotan egoten da, ez? Alokairu bat, eta, hemendik 3-4 urtetar ikusten badu, errentagarria dala, ez? Aukera erosteko, hori olakoetan egoten da, ez? Bai. Ze, jendea beldurra ematen, ez? Ez dakit zen bat atarako dudan hilean, Baina gaur egun erostia ez dakit erosten dan jendeek, Normalia alokairuan egoten dira isadanak. Baina, alatabe, inbertsio oso handia da, azkenean taberna bat ez da bakarrik hilabetean ordaindu bezuen alokairua, da jana deixa, die soldatak, die argixak, terrazak, ez dakiz, azkenean patzen, egun osoan. Orduan, honek bigaztiok egisa da, lortu dauela bueltan bat emotia, da betiko tabernai emotia hori, aire berrixa. Eta, basauzen betiko bezeruak, taberna horrenak. Apur bat, mesfidati zauzenak, zezaten zaben, bitxu honek, etorri da honek gaztiek gure betiko tabernara, enjau obratzar bat olan eta dauna dau, ez dakizu, desberdin. Honek ongo zino itxuta, betiko barrara, betiko honek serbietiak, horrek ez dauenak izabeli hortzen, sotzak eta betiko taberna, eta zain, honek modernoek zeingo dabe gure tabernakin. Eta azkenean, ontxe oso posik dauz, ze daukotzu betiko aukeria, kafesnia, tortilla, ez dakiz, baina gero, euren menuan jartzen dabe, postu berrixak, gaztiak, da azkenean, Durangon beba daude olako batzuk, jende gaztea mugitzen nahi dela, hartu dituzela, eta zorionez mugimendu nahila, eta hor bitxia izan zen duela urte batzuk, hartu zutela betiko olako taberna bat, txinatar famili batek, eta hori hartu baino lehen hau, ez da 3 hilabetero egon ziren betiko lehengo jabekinan sukaldean lanean, eta eskaintza berdina daukate. Hone funtzionatzen du. Funtzionatzen badu, zetako etorriko gara gu hemen ezer aldatzera. Eta juntzinen, egon ziren betiko jabekin ez da izema denpora, 3 hilabete erolan uste ikasten, eta, egia da, orain, Begoña ez dago barran, eta ez dago Jose Ramon, sukaldean, baina ikusten duzuna, beste guztia berdina da. Eta, bitxia da, eta ere, ondo dau. Ondo dau, bai. Nik arrazaten ezagutzen dut bat, lehen esaten zanez, txinatarrek zabaltzen zen, jatitxe txinatarrak, ez? Eskenean euren baskarixa eta basaukan arrakasta. Baina arrazaten badauz pare bat, diela, betiko tabernak izan die, jabiak berrixak hartu daue, eta badau bat, eta betiko bokaioak, patata brabak, ez dakiz, da holan. Ez tozuan udaberri biribilkiak lortuko, edo arroza 3 gutizitara, da, ez ebez. Daukie betiko menua, eta betxu, azkenen ikusi daue, hortan be, ona diela. Patri, zerbait funtzionatzen badu, zetako ibiliko zara, ez, aldatzen, edo. Gero pixkanaka, eta nik edozein negoziokin, nahiz eta zu, nahi dut esan, nik orain, hartuko nuke jatetxe bat, ez? Betikoa izan dela, tradizioa daukana, eta, utzi mardute. Ni, hasieran, eta funtzionatu duela, funtzionatu badu, ni hasieran, hasiko nintzake, lehen egon zan eskaintza berdinarekin o antzekoarekin. Eta gero, pixkanaka, jungo naiz moldaketa sartzen. Baina jende asko egiten du hartu, eta era badana aldatzen du, eta hor, ero ondo ero gaizki ataltzaizu, ze biak gertatzen dira. Eta zenbat jatetxe guzti ditugun gaur egun, irekitzen dituztena, eta 2 urtero irauten dute, eta itxi egiten dituzten, eta pena bada hori, ze hor, ametzak egon da jendeana, inbertsio handi bat, eta horre dana, ilusio hori guztia, popatik hartzera jutea tristea, baina nikolako batean zerbaitek funtzionatu duena, aurrena segi horrekin berdinarekin. Eta gero, pixkanaka, juntzia zure aldaketak eta zure gauzak eta sartzen. Baina zieran, espada, eta ni hemen espada ez, pixkanaka, ikusi zuzue, ze kolore hartzen duten, eta bedia, tutu hauek dira oso bero du, benetan, hau, horrek erreiten du, Patri. Eta dira, neutroak, ez diogu ez gatzik, ez azukerrei bota. Orduan, betegarri moduan, hemen edozin, pate, edo zer sartu aldiogu, Laraina sartu dozu, eta laraina jendeak erlazionatzen dago egisa da gozo gintzakin. Bai, baina... Baina laraina ez jarri eskero be, ez? Hori da, ez dauka holan zapore fuerte bat. Hemen. Tak, botako dugu. Kastaina krema?
Gaztaina krema ingo duna. Gazta krematxua eta isokin ketuakin bebai olako krematxo batekin. Hemen hartu gazta krematxua. Isokina laukitxotan. Eta ero hemen puntu kurruska. Momentu mete behar dira, segero bigundu iten dira. Guk hauek eskatu ala betetzen juten ginen gozogile kremarekin. Guk hauek gozogile kremarekin iten genituen. Hemen txorien egin jozu? Egin izan ditut, gaina egin genituen. Bi krema berezikin beteta inituen azkenengoz. Enaiz goratzen. Batzan gozogile krema eta esnegaina naztita, eta bestea merengea eta gozogile krema, holako bihurrikeri potente nituen, aldatzearen pixkat. Baina nik uste dut, hau izango zara gaurkoa, 3. aldia tutu hau egiten ditu dana, baina benetan, gure gozo gintzan nahi eta nahi ez, egin behar den zerbait. Arzakek errezeta batean badauzka tutu, ez da, errezetan txeko bat egiten dituen. Grazitxa. Eta, bueno, gure familiko lan argazki bat jartzen badugu hemen, Txorieneko familia. Txorieneko familian agertuko zan Zigor, agertuko nintzen ni, gure zuzendari Alberto, askotan aipatzen dugulako hemen. Gero gure errealizadore Ales, hemen baskaltzen da pikotatzen ibiltzen dara. Eta gero, baukau, gure gidoilari Julen bebai askotan aipatzen duguna. Orduan, gure gidoilari Julenek, irakurri dauenean tutuak, ze etorri jako burura. Zeri buruz egin berba? Baletan inguruan. Tutua da gona. Horre gonak izaten dienak haundi-haundixak. Baletan inguruan. Zuk baletan inguruan bakizu gustatzen gatzu, ze etorten gatzu burura, nik baleta aipatzen batzu. Hankapuntetan ibiltzea. Ez, behatzetako mina. Zuki guztia haukatzu hau beltzar da beltza, pelikulia? Ez, baina gogoekin geratu nintzen. Rekemoten da hau... Aktorea gustatzen zait, horkoa, neska hori izan zen... Natalie Portman? Star Warsekoa. Zuzen sabiz. Hori da, ez? VD bendetakoa da, Leon el Profesional pelikula. Txikitako favoritua. Bitxoa. Eta bai, Natalie Portmana da. Eta, nik baletakin asko dakitena, ikasi nauen. Baletan inguruan edo bai. A ver, altzatuan gaur nagoreño. Ez dakitena dantzan inguruan. Vale. Dantzan inguruan, hau da, teorikoa bakarrik, praktikoa. Ez. Ni gimnasia ritmikan da balen ibilitzekoa, baina baletian, momentuz. Ni hor zen malgutasun daukaten horiek da mirestekoa. Jo, bai. Ezkenean, eta hemen nik hartu ditut, holan jendiek dauzkan aurre iritzixak eta. Eta aurre iritzixak eta kontrakuak. Askok esaten daue, neskentzako dala. Eta baletak ez dauka sexurik, baleta da neskentzako, da mutilentzako. Nola da pelikula oso ona Irlandako. Billy Elliot. Oso ona pelikula. Nipia gustatu zitzaidan. Kontua da bai, feminindotasunakin iten dela hori erlazionatu, baina ez dauka zer ikusirik, ze esan dakoa. Edo zainek disfrutolaik ez, arte bat da, eta artea da nuk disfrutatzen. Bai. Eta egia da, eskoletan da hemen, nik ikuste Hernanin da bizinitzen da alaba ibili izan denbora bat, eta, ziren 8 neska eta mutil bat eta hori, baina, animatu hori esan dakoa da, dantza da, eta kia zin neskak. Hori da. Nik hau behar dut ostutzea. Gero ingo dana esnegaina erdi arrotu, eta hotza dauenean, poliki nazingo du, eta izango du gure gaztaina krema einde izango du. Eta gero izango dira tutuak ere pixkat ostu inbar dira, ze orain berua daude, eta botatzen badio botza izorratu ingo zantana. Orduan, itxoin pixkat, arrotuta izango du, etorriko gara nazten, txokolateak urtzen, ze egin behar duena hemen txokolate beltza urtuta daukat, txuriari ur pixka bota eta urtu, eta horiekin apainduko ditugu betetako gure tutu hauek, eta bera, horrela ateratzen dira. Baina, nahi eta nahi ez, hau, trapuarekin, zebenetan erreiten dago, Horrek ez. Ez. Bale, segitxuan gato. Bueno, Pitelli, hau, bazion. Bira, purea, hemen daukagu, gure gaztaina purea, dagoeneko hotza daukaguna, eta esan dakoa, induguna da, erdi arrotu esnegaina. Nahi izan ezkero honek gorputza mantentzia, gelatina pixkat botako nioke honi. Txokolate txuri urtuta, txokolate beltza urtuta, glasa zukuria. Eta oin, zerrez. Aldoza zugorde apurtxo bat netako? Behar duzu gero? Bai, apurtxo bat bakarrik. Bai. Gutxitxo. Zube gozo zatoz gaur. Claro, haura estelen vegano gozoak die. Bai, gero baletakin eta beste aurre. Bai, bota, hori da. Zein da?
batzuk ez da, aspergarrixa dela. Bueno, aspergarrixa pentsadatzu, ez ikusi, baina artea be bai oso, ez dakit, subjetiboa da, ez? Eta azkenean, batzundako izango da, ez dakit, hori artea da, anitza, eta arte espresio danak ezin jakudan hori guztau, orduan, batzundako aspergarria, beste batzundako, ni bakizu zeal ikuspuntutik hartzen, badakizu, ni kirola amorratuan ez da hori. Eta iruditzen zait, kirol oso gogorra. Osa, nahi dut, fizikoki oso exigentia, entrenatu behar izaten dute orduak eta orduak. Bueno, hori bai, profesionala izaten basa, ez? Hori da, beste aurreiritzi bat. Exigentzia handia dagoela. Bueno, zure hausoko dantza eskola nintzen bozu, ez? Bueno, profesionala basara, imaginatzen dut, gehiago egongo da. Bai, baina. Txura, krematxu. A ber, azukre aldetik, pixkat, ez dut oso altu egin, pixkat baju dago, kontutan izan da, txokolate txuria, beltza botako digula gainetik, glas azukrea, baina gaztaina zaporia zer, baduka? Bai, baduka, oso fina. Pia bat, super goxuan. Bai, eta sasoiko posteratin dugu, eta, bueno, hemen daukazue, beste aukerat, hori ningo duguna, olako mauka bat bete, platertxo bat, luze batean jarriko ditugu igual, Patrio? Bai. Hemen luzea, eta gero bete ingo duz, azkenean bakizu horiek jan ingo direla. Bai, bai, ala bai. Segun izaten, Patri, zuen etxean baduka zuitura zuaitza gabonetako jartzekoa? Gure etxean bada, hau. Bai. Bai, izaten da, ontxe, zubixan jarri dugu. Bai. Abenduko zubisa beti izaten da, jarteko aitzakisa, eta gero kentzeko izaten da, errege hostien. Eta gaurkoa modukoa izango da, izaten detxekoa, ero... Politxaua. Politxaua, bai, baina gozoagoa ez. Ezain zaporetsua. Baina bai, gustatzen akusu baitza, gero nik bigarrena postria daukatena da, olako zuaitz forma bat, ostoriakin itxen dutela, eta kakau kremakin beteta. Bi osagai, umiekin eta itxeko nik bakitzue, iobak euskadala, eta gustatzen akula hor zukaldean ibiltzia, bueno, umiendako errestak itxen zen, hausixenak 8 da, 8 urte daukan hausixenak, berez hori biltzen gara, bueno, ume kontutan. Eta... Ja, baina bada errezetat, bai, umekin egiten duzuna, baina nagusiak ere jango dutela. Hori, ziur, ikusiko oso. Hombre, ez zaitezte urruti joan, ze gaur, bueno, eskaintza hau, Gabonei begira, postre moduan, hau, zein Patrik ingo duena, nik uste dut, zein baino zein hobea. Hori bai, sukaldari batek esaten zuen, postreak izan behar du zerbait bikaina. Kontutan izan, zuzatezola, 2-3 plater jatetik, beteta zaude. Bai. Eta postrea jaten jarraitzeko, ero oso gozozalea zara, ero zerbait prestatu duzu aparta. Edo zehose harina da. Bai, baina ona egon behar da eraberia. Bai. Eta gaurko 2 postreak, gure postreak, bata pixka bihurriagoa da beste baina, hau, bueno, esan dezagun goi mailakoa da, baina bestea bada holan... Gustatzen dien horietakoa, ni asko gustatzen dite. Supermerkatura joen gaur atzaldien, 2 gauza erosi. Bai. Eta holan 5 minututan itxendan gauza, ikusiko zuen. Bueno, hau, gehiago ez ditu jarriko, ez dela, hemen ez digu denbora patren postria gora eta bera gaitza esaten. Eta, oin, txokolate txuri urtua pixkat emendik, beltza pixka gehieta. Eta barrura, ez? Eta, txon. Elur pixka bat, gabona dira, gabona dira... Basabiz, abesten azkenean. Ja, eta ze gaizkiten doan. Hemen dauzkazue, gaztainaz betetako gure tutu zoragarri hauek. Biteli? Tutua. Benetan goi mailako direla. Biteli, ona gara, Zu bai. Ni ontsa ikusiko. Imanol, zuretzako bat. Ontsa gatoz zuaitzakin. Eta ontxe, asteren gozo honetan, bai? Bigarren postria izango da bat, askara itxen dana ikusten duzue, 3 osagai dauzela, laugarren azuri lapurtu dutzutelan apaintzeko, baina, txorra da, azkenean azukriana, beraz, 3. Eta bikin be, itxeko aukeria badagoela narraltza. Ja, baina badauka bere arte ikutua, eta niri ez dakit nola atarako zitzaidan postrea, baina, kontatu nola inguzun, badauka bere lantxoa. Bai,
zabaldukot ostore xafla bat, igurtzikot kakao krema gainean, beste ostoria gainen jarrikot, eta emongotza zuaitz forma. Hori margotukot arrautzaz, eta 30 minutuz errekot 180 gradutara. Ataratzerakoan, azukre hautsakin margotukot, eta listo. Bueno, margotu baino, holan gainetik botako diozu. Bai, hori da, orduan, garrantzitsua da, ostoria izan bidala karratua. Ze batzuk saltzen dago, bai. borobila, eta, bueno, borobila gero, zuaitz formia egote emoteko, zai hau egongo da. Bai, hori da, hemen ingenituen, ez? Txistorra hoiek, bilkari hoiek inituenak nik ostorian bilduta, hoietan bebai kontutan izan, egia da, saltzen dituztela bi motatakoak, karratua, ez da, pantxineta bat inbar genduen, pantxineta beti borobila izaten da, gozogile krema barruan, berriro beste borobiloa gainean, eta bakizu, almendra birrinduak eta hori. Pantxineta borobila espada, bueno, berdin da, karratu baina alduzu, berdina, azkenean, ez, itxura laukie izango du, baina berdina, hemen borobil batekin, bueno, artista batek atarako zuen hortik ere zuaiz bat. Ni neukez. Hau da, alda izan etxe bat, zuaitza bat. Bueno, zuaitza, noski. Zuaitza, bueno, emondotzagu triangelu sati bat, eta gero indotzagu enborra. Vale. Orduan, saiatuko gara hor bertan, bai, txokolatia jartzen. Hori, kakao kremia. Hori da. Leku horretan, gero ingo dugu, gainetik jarri beste ostore bat, vale, eta forma horrekin moztuko dugu. Vale. Orduan, gainean forma, ja moztu era bat, ez? Bai, gero, bueno, apaindu eike, honekin adibidez izartxo batein hor puntan, gero adarrak, bai, ez? Hau izango da enborra, bai, gero adarrak atara da adarrak iribildu. Gero, croissant txikitsu batzuk, croissant egitea bakizu oso erresa dela, hemen Patrik zituen horrek, gozari moduan txikiak eta azkenean bakizu eta iruki bat eitea, croissant egiteko, eta da, iruki hori bilduta, eta hor adarrak ateratzen dira, eta irukia punta izaten da tripa ero atatzen zaiona croissantari, ez? Hori da. Orduan, bueno, hor pixkat, imaginazio pixkatekin, eta esaten duguna beti, sarean behiratzen bauzu, informazio pila dago, baina punta horiek ez bota mesedez, Bueno, gabona die eta guraso asko hemen gabiltza, olentzero hori idazten, Bopari, zerrendia. Zerrendia. Bitu, lurrek legunean ingen duen kalkulo bat, eta 170 gauza eskatu zituen. Pentsatzen 170 euro. Gauza. Ez, gauza, 170. Guk, oikoa izaten da, aurrei, olako jostailu denak eta ematen dituzte olako liburuska batzuk, jostailuekin, olako katalogo batzuk esan dezago. Hori, gurasuentzako torturia. Hori izaten da gurasuei, ematen diegu aurrei, eta esaten diegu, bueno, a ver, ze nahi duzu jarri gurutze bat, hartzen duzu liburuzka, hiru gauza daude gurutze gabe. Beste dana gurutzea doka. Gaina, kasualidadia ez dien merkeak. Zate zula. Bai ez. Eta gero esaten diazu, bueno, hor negozioaketak, bueno, esaten diazu, olentzero gauzkalo, aberrekarri aldituen. Hor, bakizu egon zala... Gauz asko dia, ez? Balago, olako podcast bat, eta holan, gauza, zientzian inguruan, eta iten ditu, eta batzan, honek, olentzerok, ze abiaduratan juten da Euskal Herriko aur guztien etxetara juteko, ez? Eta hor, egiten zuten gainera olako formula matematiko bat erabili behar zuten, kalkulatzen zuten. Euskal Herrian, ez da gizten bat, milaka aurrero, bueno, heldu egana behuten dala, ez da gizten bat milioika pertsona bagara, ez da gizten bat kilometro karratu Euskal Herriak, ze abiaduretan jun behar zuen, olentzeroren astoak iristeko etxe guztietara. Eta zemazan. Aztakeri bat, uste dut argiaren abiadura, ero askarra juten zala, olentzero dana bakio artista badala, eta gurasoak berari laguntzeko gaudela, baina hala ere oso askar zijoan olentzero, iristeko etxe guztietara. Eta, bueno, dago jente bat, nahi dut esan, horri ere punta ateratzen diola, eta denpora, inbertitu duena, hortan, ateratzen, ea zenba beharko lukeen olentzerok etxe guztietara, eta iristen da, bueno, gaina horrezaten zuten, formula matematikoa nola iten zuten, da, ateratzen zen, ez dakit zenba 1000 kilometro ordukora jun behar da, iristeko, eta hori etxe guztietan sartu, bakoitzean gero gazta pixka bat, ardo traoska bat, polboroi bajan, eta benga, urren gora. Haupa olentzero. Artista bazara, benetan, zudakazuzuk meritua, eta aurten gure txian ikatzik ez, mesedez. Bueno, bai, batek eskatu, ikatze ere eskatu, txikiak.
176 gauzen artien ikatza da. Ikatza ere. Baina ez bada jateko. Hementxe gure gabonetako arbola, edo zuaitza, hementxe indu lan izartxo bat. Izarra oso ondata zizu, Eta gero, puntak, hemen utzi dugu enborra, punta barik gero, marrak eta inditzugu, orduan, hau, inbituguna da, kiribitlu. Bitu. Gero, arrautzakin margotuko, eta ordu ostian, egongo da, bueno, azkenien ostoria da txokolatea da, ostoria puztuta, kolore politxaukiko dau, eta... Bitelia, eta hau gazialdera itera, eren egunein nuen, ogitxo oie jogurrarenarekin, baita ere, nahi dut esan, pesto pixkatekin barruan, gaztarekin, ero pate batekin, aukera gazia iteko badago, Bai, tomate eta gazta, pestoa, zuk izin olako izar bat akordatzen zara? Baita, antzeko asan, bai, erdian zeukan abri. Hori da. Bueno, ostegun hortan eite maratoia da, gogoratu, gu bertan izango garela, zuen deiak hartzen, baina gaurtik, eta egun batzuk badara mazkigu, doaitzak egiteko aukera dagoela, aurten bagizue, minbiziaren aurka ikerketarako banatuko dara, lortutako diru guztia, eta hor daukazue, kontu korronte zenbaki bat, apuntatu, eta hor aukera daukazue, zuen doaitza egiteko, eta bestela, hori, ostegunean, telefonoz, ostegunean, eta gerora behizaten da, orduan, norbait kanpoan badago ostegunean, lasai, telefono sinaldala, eta egun batzuk gero ere usten dute aukera doaitza hori egiteko, beraz badakizue, pixka bat ez mutzo, esaten zuten modu anuntzi horrek, eta animatu, eta zuen eskaintzero, ekarpenak egin itzazuen, mesedez. Bai, eta gero nik aholku bat botatzotze bat. Bai. Positiboak izan, mesedez? Ikusten dozue, arbolau, ez da lauran oso politxa geratu. Nola ez? Nik neuk enuke hobeto ingo. Baina, ikusitxa, ez da oso politxa. Baina gero, zindagizuet, labetik atara. Eta, holan, elurrez gainezka. Bai. Olako alarbat nik jango dut, osorik niretzako bakarrik. Asko aldatzen dela, kontuan. Esan da laro bitzen baden bora, Patri, orduan? 30 minutu. Ointxe atoz. Titau. Pi. Esan dut, politxa bat geratzen zela. Gure, arte abstraktua beba dago. Hau, etxaurrian jarri eskero horre, etxeko sarreran ezuen iraungo, ez da... Ez. Eta hementxe gure kakau krema zuaitza. Gure gabonetako zuaitz oso nik hau adartxo bat atzukot. Hau. Ni txikin hartuko. Napolitana bat bezala geratzen da bitxu barrutiko lan. Ezta? Ojo. Goizua, Ze goizua, ze erreza. Eta esaten dena, Patri. Ze osasuntxua. Bai, bueno. A ver, Patri. Noizian bain itekua. Eta horrekin egin. Bueno. Honekin bukatzen dugu, bi arraste artea txorien hemen izango da zuekin. Beraz, atzalde ondo pasata. Agur.